Ostadar telefono zenbakia, 028. Ongi etorriko nauzun eretzokora. Gaur Berdintasun Ministerioak eskaintzen duen zerbitzu bati buruz hitz egingo nuke. Ostadar telefono zenbakia, 028. Telefono zenbaki honek LGTBIQ+ pertsonei eta AIDei laguntza eskaintzen die. Eta zer esan, telefono hau doinik da, hau da, musutruk, konfidentziala da. Ez du arrasarik usten, hau da, nik deitu eta ez da inon agertzen ni deitu duanik, urtean 375 egunetan irekita dagoela, 24 orduz egunero. Zerbitzua gaztelaniaz, euskaraz, katalanez, galegoz, ingelesez eta frantsesez dagoela. Entzumen edo eta mintzamen ezgaitasuna duten pertsonentzat ere irisgarria da. Eta txata eta emaila dagoela. Eta zer esan, laguntza behar balduzue edo alkoa behar baldin baduzue, deitu. Horretarako dago eta.